Eguzkin Etxebarria naz eta Bat Zamudio kooperatibatik nator. Gu Zamudion gaude kokatuta eta Bat Group taldeko lantoki bat gara. Orain 3 urte gure lantokian hasi martxan ipini genuen euskarazko proiektua. Gehien bat gure nortasuna eta izakera indartzeko eta sakontzeko. Eta arlo horretan euskara bere importantzia deko. Orain urte batzuk pentsa ezina izen zen Zamudion hainbeste gaur eguneko hainbeste euskara entzutea. Aurrerapen handia izan dugu arlo horretan. Ekintza gehiegi ez dugu egin, baina eragin handikoak. Pertsonak, gehienak ez dakite euskeraz, baina euren jarrerari esker eta lanari esker lortu dugu barnean euskara presentzia handia jartzea. Horren barruan eta aipagarria da Abia proiektuaren laguntza eta AEKak taldearen laguntza bai, ez? Eurek lagundu dozkue, batzutan indar askorekin eta gu ia jarraitu ezinik, baina lagundu dozkue gaur egunera arte lortu dugun guztia. Eta horrela jarraituko dugu. Espero dugu datorren urteetan aurrerapen hau handiagoa izatea.